Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oian Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Kaixo lagun histerikoak, ba gaurkoan ez gara oso historian oso atzera jungo. Baina kilometro, hemendik kilometro batzutara, bai. Baina nora eta mendebaldeko demokraziaren itxasargira. Bomba atomikoak eta magu operrak opaitu izkigun herrialde zoragarri horretara. Eta zehazki, ez dugu edo zein eta zitze ingo, bezik eta horko txerifen inguruan, ez da? Hori da. Estatu batuetako presidentei buruz hitze ingo dugu. Edo potus eiburuz. De potus. Bai. Hori Twitterreko kontu bada, ez? Hola, bai. Uste edakatela denak. Bai, bai, bai. Potus dira presidenteak eta emazteak flotus. De flotus. Flotus. De flotus woman. Bai. First lady of the United States. Claro, claro. Zentzu bat du? Baina gaur potus egin tokatzen zaio. Bueno. Eta zer gertatzen da potus ekin? Ba, asko izan zirela. Berrogeita sei, orain arte. Eta denok ez ditugu errepasatuko, ez? Ez mesedez. Bakoitzarekin podcast bat da gehiago egin daiteke, baina ba bueno, batzuk aipatuko ditugu. George Washington, John Adams, Thomas Jefferson, James Madison, James Monroe, John Quincy Adams, Andrew Jackson, Martin Van Buren, William Harrison, John Tyler, James Polk, Zachary Taylor, Millard Fillmore, Franklin Pierce, James Buchanan, Abraham Lincoln, Andrew Johnson, Ulysses S. Grant, Rutherford B. Hayes, James Garfield, Chester Arthur, Grover Cleveland, Benjamin Harrison. No? Batzuk errepasatu ditu, tale jatorronek. Bai. Baina ze filtro erabiliko duzu, berrogeita zeiak aipatu berri izateko. Ba, onenak eta txarrenak. Ba, betu. Edo, oso... Txarrenak eta, oraindik eta txarragoak, edo ez dakit. Oso objetiboa. Baina estatu batu harrak rankinak egin zale dira, oso zale. Oso. Eta guk pues, egin dako rankin batzuk hartuko ditugu. Eta gero hiekin nahi duguna egingo dugu, beti bezala. Bebe. Eta ziko gara presidente txarrenerekin. Txarrenena, txarrena. Txarrenak, txarrenak haien arabera, edo egin diren rankinen arabera. Mhm. Eta ez da erresa aukeratzea, asko daude, hautagai asko daude, txarrenen artean, bai. Aukeratzeko. Eta azken urteetan, zerrendako lehen postuan, txarrenen zerrendako lehen postuan, Donald Trump agertzen da. Bueno. Baina ez da Donald Trumpen lana justifikatzeagatik, ez da gutxiago ere, baina nik uste denbora gehiago, ez, behar dela perspektiba hartzeko eta... Bai. Eta gainera igual beste legegintzaldi bat ere egingo du. Hori izan behar non. Horregatik. Txarrena, txarrena orduan, bueno, beste batzuen begitara, haien begitara, ez? Antza? Bai. Beraz, trampaztuta, txarrenen artean askotan aipatzen dena zerrenda horietan da James Buchanan. Mila zortzion da berroita masean lortu zuen. Hori Pamela Andersonekin ondartzatik korrika egiten zuna? Ez, baino... Baina agian hori zango jatorre. Beste Buchanan bat. Hamabosgarren presidentea, zehazki. Eta herrialdea sezesio gerrara eramatea egozten diote. Esklabotzaren alde eta abolizioaren kontra egotea. Dena ona. Baina, ez da justifikatzegatik, baina egia da abolizionismoaren kontra egin zuen gehien bat batasunaren oztopo gisa ikuste zuelako eta bere helburua zen batasunari eustea, ez? Estatu guztien batasunari.
eustea, eta horregatik hartu omen zuen jarrera hori. Egozten jotena gehien bat da pasibitatea. Pasa egitezula. Neurririk hartu ez izana. Eta ondorioz gerra saiestea, ez? Eta nik uste, igual erantzukizuna, ez? Banatuagoa egongo zela. Gerra baten. Baina, nola homofobia ukitu bat ere badaukan, Ara. Bukananen kontrako jarrera horrek, ze berez etzen sekula ezkondu, AEB-etako, ez, estatuetako presidente homoseksual bakartzat, jotzen dute askok. Bai, bai. Ezkonduta egoteak heteroseksualitatea bermatuko balu bezala. Hori ere bai, hori neko ondo frogatuta dago ja urten poderioz. Bai. Ez dela, ezinbesteko baldintza ezkonduta ez egoteak. Baina batzuk pentsatzen dute horrein dikan, baietz. Ja. Bo, kontua da, ez gehala homofoboak izango, eta beraz beste presidente bat aukeratu dugu txarrenen zerrendatik. Lurraren azala xime elbizten arrizko umenak plastikazko mendeo infinitora narama nina izulizez planeten hautzak aizea zabatzen ondea. Soaren ondoan irratia biz baten tapadak nazten. Ze Ulises egon da estatu batutan? Ulises ese Grant. Ah, bai. Grant, bai. Bai. Ama, 18. Oker ez banago. Presidentetan. Presidentetan, bai, bai. Ba hori, Ulises Grant, 1822ko apirilaren 27an jaio zen, Point Pleasanten, Ohioan, West Pointeko Akademia Militarrean trebatu zen, eta Mexikoren aurkako gerran jardun zuen, militar bezala, eta gaia gatazka maituta, 1854an, kapitaina erretiratu egin zen, eta bizimodu zibilera, zibilean sartu zen, eta etzen bat ere ondo egokitu. Ja, nahiago zituen, Mexikarrak hil. Bai, bai, kontua da, Misuriko etxalde batean nekazaritza negozio bat jartzen saiatu zen, baina alferrik, ez zen ondo atera. Egia da gainera, West Pointeko, ez? West Pointeko akademiatik pasatako ia guztiek bermatuta zeukatela ingineri postu bat lortzea, ez? Eta hortan ere alegin duzen, baina horretarako ere zomen zuen balio, eta hori ere zuen lortu. Esperientzia militarra zeukanez, eta horrek lagunduko ziolakoan, zor kobratzaile lanetan hasi zen. Frakeko... Bai. Bai, Igual frake, igual uniforme militarra... Bai, bai. Hortan. Bai, igual eragin gehiago zeukan hortan. Baina hortan ere zuen iraun. Hostia. Ez, etzan oso... Ezan oso. Adila. Ez, etzan oso osoa. Eta azkenean aitak, ba hori, aitak Illinoisen laurru enpresa bazuen, eta... haren ardura utzi zion eta negozio horrekin zer egin zuen porrotera eraman beste guztiarekin egin bezala. Ulises horregatik, ez? Izena... Bai, Odisea... oso Odisea lurtarra. Negozio munduan, bai, oso Odisea polita zeukan. Kontua da, 1861an, Granteko 29 urte zituen, mantendu ezin zituen lau seme alaba, bueno, eta zurrumurren arabera, alkohol zaletasun neko larria. Bai. Alkohol arazoa, esan. Eta gaina bizitzako porrotek eta ez, areagotu omentzutena. Orduan, ondoa jota zegoen, Grant, baina gerra zibilak gitarroia berpiztu egin zuen. Oso, ba, jarri gerra bazure bizitzen, eta baina. Zerzertarako balio baldin badezu, ba hori. Hori ba, segia katzen. Hori da. Hort, bukananek sekulako meseta intzion, gerra esaiestuz. Gero, bai. Orduan, 1861ko apirilaren 11an, konfederatuak, ez, Sumter gotorlekuari eraso zioten, eta ala hasi zen, sezesio gerra, estatu batuetan. Eta, albistea Illinoisera, ez, Galena herrira iritsi zenean, ba, bertako agintariek, herrian soldatu kanpaina bat osatzea erabaki zuten. Hor dator, eta, Ulises. Eta, hor Ulises, kapitaina, erretiratua, baina kapitaina. Eta errekrutatze batzordeko presidente izendatu zuten. No, son, ja, presidente. Bai, bazpare. Asita berela, bai. Fusil bat esku batean, eta ez da whisky botila. Hori da. Eta handik irurtera, ja, herrialdeko armadaren general burua zen. Irurtera. Bai. Eta
1979an, ja, presidente, baino ez errekurtatze batzordekoa, baizik eta herrialde osoarena, esan bezala, estatuetako 18. presidente izendatu zuten, kurrikulum oso oso distiratxua zeukalako. Ba, beste drogata bat agite postutan. Bai. Egia da, historiari batzuk esaten dutela ba oso estratega militarrona zela, ez, eta oso eraginkorra, baina beste batzu diete eraginkorra zela indarkeria neurri gabeki erabiltzagatik. O sea, eskuzka, zaplak ematea, ban. Bai, bai. Ez daki, baina, bueno. Gerra amaitutakoan izan zen presidente, beraz, bakea kudatzea egokitu zitzaion, eta, ba, hori, bakea kudatu zuen, ba, hori, aurreko negozioak bezala. Yeah. Eta, ba, hori, bi legegintzaldien balantze ekonomikoa oso kaxkarra izan zen. Eta gainera, bere gobernuen organo exekutiboek ustelkeria kargu larri ere aurrea inber izan zieten. Beraz, dena, ustelkeria kudeak eta oso txarra, eta... Ja, gerra nabeto ez izan, gizona. Bai, baina zehozea, haren alde zehozea esan barko dugu, ez? Tago beharrik, eh? Eta nolabait ere, eskubide zibilen aldeko jarrera izan zuela... Abi. Bukananek baino gehiago eta esklauekin baino esklauekin ere baino batez ere zera indigenen eskubideen alde egin zuen. Haiek ere gerrara joteko eskubidea. Ez dakit, baino eta gainera baita esklabo hoien, ez? Justo aurreko bile egintzaldi lehenago abolitu zuten esklabotza. Bai. Eta baina ez zuten lortu bozkatzeko eskubidea eta haien bozkatzeko eskubideen aldere egin omen zuen. Bueno. Pasapa, Ulises. Bai. Tope. Orain aldatzeko, o ez hainbeste aldatzeko presidente honenekin hasiko gera. Ah, vale. Bai. Honenak. Honenak edo zerrenda hoietan ustez honena diela diotenak. Bai. Eta zerrenda hoien buruan beti ia beti agertzen dena da Abraham Lincoln. Everybody loves Abraham Lincoln. He won the Civil War for our nation. A force of reason, bravery, he signed the end of slavery. Everybody loves Abraham Lincoln. But do you know all the things that went wrong? Things to make a lesser guy say so long. Holes, pitfalls, traps, and trials, hurdles for 100 miles. No wonder he never smiles. He lost his first job. Abrahamen onena zan bere txapela. Ta punto. Bai. Bentsat estatuetan tabla bezala agertzen beti alako txapel luzeska horietako bat. Mm-hmm. Tekin. Hor arte nire... Zekarpena. Ba, bai, bueno, beste presidente batera aipatuko dugu ze, normalean Lincolnen ondoan edo ondoren zerrendetan beste presidente bat agertzen da. Bebe. John Fitzgerald Kennedy. Mm-hmm. Biak presidente zirela hil zituzten eta segurazki horrek bez, ba, puntuak emango zizkien rankin horretan. Bai, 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 iazen. Obamari hori falta zitzaion. Bai, ja berandu. Berandu. Bai. Ja, ez, akatzekotan akatu bezituzte, agintean zaudela, ez? Bai. Pikazu hauetan... Bai, proposamena ere luzatu. Bueno, Biden izai asko falta. Laguntza beharri. Utsi oso bakarrik. Baina zu denbora, pizkat. Egia da, gehiago izan zirela, agintean zudea hildakoak, baina hobek hil egin zituzten. Bai. Ez ziren kausa naturalen gatik edo. Bai, bai. Bai. Biak egia san arrazoi antzeko engatik sartu ziren historian edo, ez, mito bihurtu ziren, ba, esan bezala, unerik gorenean hil zituztelako, ez, presidente zirela, eta baita ere, beren herria, tensio soziala handiko garaitan zenean, ez, eta askatasun zibilen aldeko politikaren ordezkari izan zirela, esan bai. Daiteke, edo esaten bai. Dute. Hori, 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 pasagabe. Bai, gerra zibilaren ondoren, gerra zibila irabazi ondoren, esklabutzari amaiera matagatik da ezagun Lincoln, ez? Bai. Edo hori agintzeagatik. Baina hori esan behar da pixka bat dela bukanaren gertzaien antzeko, kontrakoa, esan dezaguna da. Biek batasunaren alde hartu yeah. zituzten jarrera desberdinak. Hau da, Lincoln erabaketzen hain etikoa edo ez, edo ideologikoa izan, baizik eta... Bai, neko... Bai. Praktikoa. Edo... Eta berak asmatu zuen,
ez, alde bat, ez, abolizionisten aldea hartuta, eta ba, bukaranek ez. Mm-hmm. Bueno, hori da Lincolnen kasua, Kennedy aldiz, ba, lege segregazionisten aurkako mugimenduaren bultzatzailetzat dauka askok. Mm-hmm. Eta bueno, azkenean mito bihurtu dituzte, eta izan zirena baino askoz hobeak, eta zalantzari gabe. Bai, eta idealistagoak irudikatu dituzte. Eta gainera, badago behien inguruan bitxikeria multzo moduko bat, ez? Uh-huh. Eta da, ba hori, bien artean antzekotasun asko topatu dituztela adituek, ez dakit nola ditu. Fisikoak. Jende horri, historialari, aditu, no, aspertu. Jende hori. Bai. Antzekotasun fisikoak. Ez. Ez, ez da? Ez. Lehen behiratuan ez domaten. Ez, bat ere. Baina, kointzientzia hola bitxi batzuk. Neri zaiz, bitxiak iruditzen, baina, bueno, kontua da, biak mende bateko aldearekin iritsi ziren boterera, 1860-an, Lincoln, eta 1960-an, Kennedy, haber, kontua da, lau urtean behin egiten direla, 100 multiploa da, ez da inbesterako. Bueno, zenbaki borobila. Bi presidentek seme bat galdu zuten, etxe zurien bizi ziren bitartean. Hor, ja, ez? Bai. Txarrenda murriztu duten da. Bai, baina, bueno, seme alabasko izate zituzten eta ja. Bateren bat hiltzea ere. Ja. Biak ostirales hiltzituzten. Bueno, ja. Eta bien emazteak eurekin zeuden une horretan. Eta hori bada igual kasualidadea, ze bien emazteak ez dituzte demora asko pasatzen zuten benetan haiekin. Hori bai. Lincoln presidenta hil ondoren, Andrew Johnson izan zen postuan ordezkatu zuena. Bai. Eta Kennedyren kasuan Lyndon Johnson. Ah. Bai. Osea, hor dago... Bai, Johnson abizena. Johnson and Johnson. Txampua bezala. Oie, esatea, ezakit, zure abizena, ez? Bebe. Ezakit, López de Haro, tarrekin duta dago la esatea bezala. Gure leñua. Hori da. Gainera, Abraham Lincoln izan zuen idazkari egitako batek Kennedy, zuen abizena, eta Kennedyrenak, edo Kennedy izan zuen... idazkari batek Lincoln omen zuen. A ber, banak hartuta kontzientzia nahiko, bueno, baina denak elkarrekin jarrita vale. Konsistentzia muko bat ematen dio, ez dakize teoria, ez dakit horrekin zer proposatzen duten. Ez dakit. Bo, kontua da, zera, Lincoln hiltzeko beste saiakera bat izan zela, ez, gero buzek lortu baino lehen, eta 1860-an izan zen, 1861 barkatu izan zen, saiakera hori saiestu zuela superintendente batek, eta bere abizena zen, Kennedy. Horren aurrean ze esan daiteke. Ba, gehiago daude. Bien hiltzaileak hiru izenak erabiltzen zituzten. Hori da pixka bat tintzak inortua dago, eh? Bueno. John Wilkes Booth eta bestea Lee Harvey Oswald. Bai. Lehena, Booth, 1889 jaio zen, eta bestea, Oswald, Lee Harvey Oswald, 1989. Hor ja ez dago lau urteko agintaldina, horren horren, ze. Biak, esatu batutako egualdekoak ziren, bueno. Hori ez da, ez? Eta, eta epaituak izan baino lehen hil zituzten biak. Egia. Eta bikasuetan, marka bereko errebolberrak erabiltzen zituzten. Colt markakoak. Revolverra? Oswaldet? Revolverra zeak buzek eta fusil bat edo. Zea, no, Colt markakoak. Mm-hmm. Abraham Lincoln Ford antzokian hiltzuten eta Kennedy Ford markako auto batean. Bai. Eta lasko kaleetan. Zerbola. Kasualitatez emaztearekin. Itxura pixkate egiten. Eta hori. Baina gainera Ford markako kotxea zen, baino ez edo zein modelo. Ez, zein zen? Ford Lincoln bat zen. Eske... Bai. Eta hori, gauza hauetan demora galtzen dutenek, beste bitxikiria bat ere topatu dute, eta da, hil baino aste beteren nago, bai. Lincoln Monroe irian izan zela. Eta Monroe iria dago Marylanden.
Eta zurrumorre diotenez, iraurreko astean, Kennedy Marilyn Monroerekin izan zen. Claro, baina, eskaterko dizien jolasten, edo, ez? Ez erola telebizta alkarrekin ikusten. Hori da. Edo, eskubide zibilen aldeko bai, konversazio sakonak izaten. Elka, bizkuka idazten, bai. Bai. A ber, nik uste gauza hauek ez zera inora, ez? Baina azkenean likatzen dute ere mito hori, ez? Bai. Eta gainera, holako bitxikiriekin bazterrean uzten dira beste datu batzuk, ez direnak hain positiboak, eta agian pues, mitoa erortzen lagunduko luketenak. Bai. Eta benetan jendearen bizitzetan eragin izan zutenak. Bai. Ez alako txorrakeak. Orduan, hasiko gera, Lincoln-li egur pixka bat ematen, ez? Venga, hori behi dela gurea. Zentsura, bi egunkari itxerazi zituen, ba, bere aldeko berriak edo, ez bere kontrako berriak ateratzi zituztelako, eta gainera ez edo zimodutan itxi zituen militarrak bidalita horretara. Behin izten hasita. Bai. Aurkari politiko bat, Clement Vallandigham izenekoa, deportatu egin zuen, atxilotuta deportatu. Ah, zuzenean deportatu. Bai, bai. ze, gainera, habeas corpusa, hau da, pertsona batek, epaimahai batek entzuna izateko duen eskubidea, bertan bera utzi zuen. Zera, Hunter generalak emantzipazio aldarrikapen bat egin zuen, berez generalak Hego Carolina, Florida eta Georgiako estatuak hartu zituen, ez? Bai. Eta orduan erabaki zuen bertako hiru estatuetako esklaboak askatzea. Ba, Lincolnek esan zuen ezetz. Ez egon lauri... Berak egin bertzuela, aldarrikapen hori, berak izan bertzuela protagonista, eta beraz, bueno. Esklaboiek jarraitu zuten urte batzuetan, ez? Oraindikan esklabo izaten, ba hori, bai, Lincoln-li protagonismoa ezkentzeko. Berri hori bi gizon, haber zinetakan luzeagoa ez da behatzen, ez? Bai. Emantzipazioa bitartean, esklabu ieslarien legearen aldea agertu zen, eta lege horren arabera, ieslariak arropatuz gero, jabeari itzultzen zitzaizkion. Betu, zehatarra Lincoln. Hori da. Eta, ba, lehen esan dugu, Ulises S. Grantek behintzatez, izan zuela, ba hori ez, bertako indigenen eta natiboen aldeko jarrera, ba, 1863an, Lincolnek Navajoen eta Apatxeen lurraldeak konfiskatu arazi zituen, eta ba, 700 piko kilometroko bidea egin behar izan zuten, Navajoek eta Apatxeek oso baldintzak kaxkarretan, reserva batera iristeko, reservaren baldintzak ere oso kaxkarra ziren, eta tartorretan ba, uste dute Herena hiltzela. So, everybody, nada, Abraham maite du. Bai, mundu guztia maite du Abraham Lincoln, baino aste zerakentzen eta seguraski kazetariek ez gara hortan Navajoek eta Apatxeek ere ez. Beren guruko militarrak eta hola, ez den baten. Esklaboak. Bere mazteak ere, zelen esan dugu, bukanan aipatu dugu, baina eta baina bukananen maitale gizonezko baten berri edo badago, baina Lincolnen maitale gizonezkoak zerrenda 4-5 edo izenekin badago, bai. Ah, berak ere. Bai, eta testigantzak ere gutun batean emakume batek esanez, ba hori, emaztea berekin ez zegoenean, Lincolnen soldadu kutxunak berarekin lo egiten zuela eta eta Abraham. Bai, guk ez dugu kritikatuko. Os. Bere joerak ez dugu kritikatuko. Kritikatzen duguna da datu hoiek izkutatu izana beneta berriro, duela gutxi egin zen pelikula horretan, Lincoln. Ah, bai, ahi da. Horrelakorik ez da aipatzen, ez? Dena ona, beste hori txarra balitu zela, baina. Ba hori, horre bukatuko dugu Lincolnekin eta Kennedyrekin hasiko gera. Zulo, zeskan golputzean, bai. Eta gure laguna zan. Oso.
Bai. Batzuena gehiago, eh? Hori da gehienek pentsatzen zutena, Kennedy beraien laguna zela, gaitasun berezia zeukalako parean zeukanari entzunai zuena esateko. Mm. Hau da, eskubide zibilen aldeko, ez, bultzatzaile nagusiak, ez dakit audientzian, ez, parean beltzak baldin bazituen, orduan zen hori. Saltzaile. Bai, bai. Saltzaile ona. Muturrekoena. Bai. Eta biharamunean, ez, ba hori, txurien aurrean zoze samarri ba, zuen, ba, bueno, etzen hain... Hmm. Bueno, saltzaile edo politikari ona, orduan. Bai, bai. Gaizki ulertuta politika. Bai, bai, politikari ona, ze presidentzia, ez, lortu zuen bestea beste. Nixonen kontra. Bueno, zen asko zaiatu. Ez. Eta la ere, joko zikina erabiliz lortu zuen. Bai, bai. Zein zun ba? Ba, adibidez, Sobietar Batasunaren misil nuklearren datuak manipulatu zituen. Ah, gauzatxo horiek, eh? Bai, eta eztabaida batean Nixonek datu errealak eman zituen eta honek inolako lotxari gabe... Fake. Bai, bai, bai. Fake Kennedy. Arrisku sensazioa eta areagotzeko... Bai, bai, beldurra. Ondo, bai, bai. Beti funtzionatzen du beldurra, astintzeak antza. Hori da. Gero, jakina da ere, mafiarekin harreman egistuak zituela. Bai. Bizitza personalean, bueno, aipatu ditugu gauza batzuk, ez? Jackie Kennedy bere ondoan zegoela hil zutenean, ba hori, pues, kasualitatez. Eta Marilyn Monroe ezaguna da, baina, bueno, prostitutekin eta... Ah, bai, eh? Bai, bai. Afana zuen hortan? Hori da, bai. Ditu Kennedy. Baina Kennedy eta familiaren, ez? Kennedy da bera eta familia Kennedy-tarrak... Bai, gaur egunen arte, bai, hildu direnak. Podcast batzu beriteko bai. Genituzke horrekin. Baina netzat, familia horren ekintzarik ilunena, ez, nire ustez, eta tristeena, eta gogorrena, da etxe barruan, familia barruan gertatu zena, eta da Rosemary Kennedy arrebarekin gertatutakoa. Mm-hmm. Arreba, alaba zarrena zen, uste bigarrena, bai. Anea zarragoa bat zeukan, beraz, John Fitzgerald baino... Zera, zarragoa zen, 1917an jaio zen, eta 2005an hil zen, ofizialki. Ofizialki? Ofizialki. Ja... ez, hil zen 2005an, baina bere bizitza nik uste praktikan askoz lehenago bukatu zela. Ja. Hogeita hiru urte zituela. Kontua da, Rosemaryk ikasteko zailtasuna zituen, batzu diote dislexia zeukala, beste batzuk... zailtasun gehiago zituela, ez? Jarreraldetik ere neko rebeldea omen zen, etzen oso, ez? Apala. Etzen oso Kennedy-tarra zitzuetan. Hori, hori. Ez, Kennedy-tarren perfekzio estandarretik urrun zegoen, eta orduan hogeita hiru urte zituela lobotomian bat egin zioten. Oh. Josef Aitak behartuta. Lobotomia gaizki atera zen, eta guztiz desgaitua geratu zen, eta residentzia batean ezkutatu zuten hilartean. Eta larogeita piko urterekin ditzen, eh? Bai, aguantatu zuen. Bai. Eta guztien, Kennedyren, osea, gure Kennedyren, zer? Arreba. Arreba, eh? Bai, bai. Jo. Bueno, osea, arrebari lobotomia, nebari presidenteta. Hori da. No, zondo. Bai. Baina, bueno, hain triste eta hain goibel ez bukatzeko, nik benetan nire ez presidente favoritoa. Bai. Bai. Top 1. Potus, top 1. Bai. A ver. Eta gaina, ni bizina, esan ez, ni jaio nintzenetik, izan diren artean. Ez dakizu badakazun favoritorik edo ez? Ostien, saku mitikoa bilakatu zaidan ez azken urtetan, Obama. Obama da... Baina favoritoa txarrenetan sartzeko. Bai, bi aldetatik. Bai. Zer, grazia egiten di gizonak. Hain gezur ona borobildu izana. Eta horri ere... Repere meritua daka. Bai. Lana badaka horra hartzean. Neri Jimmy Carter gustatzen zait. Klasikoa goa. Bai. Gainera, Obamak, esan duzu, Obamak nobelsaria jaso zuen. Bai. Bakearen nobelsaria. Bakearen nobelsaria. Presidente zela. Teddy Roosevelt ere. Mila bederatzen da bostean. Woodrow Wilsonek ere, 1919an. Gerra bukatu zenean. Ara, tori, bakearen nobelsaria. No. Eta laugarren presidentea, estatuetako presidentea sari hori lortzen, izan zen Jimmy Carter, bai. 2002an. Baina izan da bakarra, hori gero. Hori da, presidente ez dela. Hori da. Eta horre ja,
Beralde zerbait esaten du. Beralde da presidente izatea, ez? Ba, hori da. Hori lortzea bintzat, ez? Ba, seguraski meritoren bat egingo zuelako, ez? Beste Hamaseko ordezkariekin bildu izan zelako, eta Condoleezza Rice-ekin izan zuenalako tirabira bat. Ah, bueno, bai. Eta horrek ere puntuak ematen ditu, nire etxean bintzat. Hori fitxajean azan, eh? Condoleezza. Bai, horreatik. Eta gero gainera, kakahueteroa zen. Kakahuete, zera, Georgiako hau da, Hegoaldeko estatu batutako kakahuete plantazio bateko jabea. Bea? Bai. Osa, berez perfil hori da oso republikarra, oso... Erabat. Bai. Oso bukanan. Bai. Baina ez. Ez? Makarzismoaren amaiera bera ekarri zuen. Eta... Baina batez ere, niri gustatzen zait, 1976an, presidentzia lortzeko edo, kanpainan, oso abesti polita egin ziotelako. Bai. Entzun dezakeo? Bai. Ieba. He said his name was Jimmy Carter and he was running for president. Then he laid out a plan of action and made a lot of sense. He talked about the government and how good it could be for you and me. Oh, that's the way it ought to be right now. Once and for all, why not the best? Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.